Politikarien amarruen ondorio, Nafarron diruak joan ziren ta adio. Lapurtu zutenen isiltasuna medio, kanauziari urruni, ustelkira txandario. Miranda eta Bartzina ze botere, nola txintxinotxa behin egin zituen bere. 2.000 euro bilerako ala fede, ez da mundua salbatzen, hariko balira ere. Ai Enrique Maia agur bere izen ona, aurrez Jolandaren itzalean maiz egona. Orain lotxigabe urrez jantzi da gizona, eta gero ikurriña omen da trabandagona. Lau hauek sakelak ialertzear dauzkate, diru kontuetan dietagin zendu dezake. Ba orain baraurik utzi beharko lirake, euroz euro gure sosa berriro